Leok oso gustuko zuen parkean futbolean aritzea, baina askotan ikusten zuen David jauna bere gurpil aulkian behatzen. Leo pixka bat lotxatia sentitzen zen eta ezekien zer esan, batzuetan azkar desbideratzen zuen begirada. Arratsalde eguzkitsu batean, bere lagun Miak Leoren deserosotasuna nabaritu eta hurbildu zen. Zergatik ez diozu David jaunari kaixo esaten? Galdetu zion emeki. Leok marmartu zuen, ez dakit zeri buruz hitz egin, Mia. Eta zer gertatzen da zerbait gaizki esaten badut. Miak irribarre egin eta erantzun zion, David jaunari istorioak gustatzen zaizkio eta asko ditu partekatzeko modukoak. Gero, gurpil aulkia David jaunarengana bultzatu zuen, hark beti irribarre beroa baitzuen. Miak Leo aurkeztu zion, hau oraindik apur bat urduri zegoen. David jaunak adeitasunez agurtu zituen, beren jokoaz galdetuz. Leo poliki-poliki bere talde gogokoenari buruz hitz egiten hasi zen. David jaunak bere gaztetako istorio dibertigarri bat kontatu zuen, nola behin tenisera jolasten saiatu zen hautsitako erraketa batekin. Leok barre egin zuen, askoz ere lasaiago sentituz. Konturatu zen David jauna beste edozein bezalakoa zela, bizitzaz eta istorioz betea. Egun hartatik aurrera, Leok beti agurtzen zuen David jauna irribarre handi batekin. Batzuetan, etxetik barazki pintxo freskoak ere ekartzen zizkion eta ordu luzez hitz egiten zuten. Leok ikasi zuen benetako adiskidetasunak ez zuela desberdintasunik kontuan hartzen. Denek merezi dute adeitasuna eta errespetua, beren gaitasunak gorabehera. Eskua luzatuz eta irribarre bat partekatuz, edonoren eguna alaitu eta adiskidetasun zoragarriak eraiki ditzakegu. Arpidetu, Basko Erepo, kanalera istorio hunkigarri gehiago ikusteko, eman gustuko bat bideo honi eta partekatu zure pentsamenduak iruzkinetan.